ni hasiko naiz aurkezten gure lehenengo gonbidatua, dala, saioa Iraola, Hernaniko Kulturarteko Plaza Feministako koordinatzailea. Kulturarteko Plaza Feminista da, Hernanin sortutako etxe bat nun hainbat eragile batu diren feminismoaren arloan eta aniztasun kulturalen arloan, eta bihurtu da topaleku oso interesgarri eta polit bat Hernanin, eta, sin más, utziko zaitugu saioarekin, eta, eskerrik asko eta disfrutatu. Bai, bueno, a ber nola esertzen nahi zen. Hola, eroseoteko mikrofonoa hemen eukitzeko eta ongi entzuteko. Ongi aitze zait? Bai, bale. Atxalde onde nahi, eta eskerrik asko alde batetik gonbidatzeagatik. Pozik gaude, plaza hontan eoteko aukera dugulako, eta pixka Kulturarteko Plaza Feministan esperimentu hau zuekin partekatzeko. Eta, ni nago hemen, baina hemen ere lankide batzuk ere badaude. Eta gaur partekatuko ditudan ideiak, galdera, gogoetak, taldean, gure taldean ateratakoak die, eta saiatuko naiz pixkat orden bat ematen ez. Gaurkoan, Kulturarteko Plaza Feministatik hitz egingo dut, hau da, teoriatik baino gehiago praktikatik, eta horregatik jarri diogu izenburu ere lokatzetan, lokatzaren kontzeptua sartu dugu izenburuan bertan. Kulturarteko Plaza Feminista nolabait askotariko beharrak asetzen dituen udalekipamendua da. Hortaz, hitz egingo dut bertan gurutzatzen diren eta elkar ezagutu nahi duten edo ez, nahi duten gorputzez, harremanez, korapilloez, aniztasunaren politizazioaz, gatazkez izendatzea asko kostatzen den desberdinkeriez, eta agur, txao, salam aleikum, bizlama, adios edo buenos días, hau da, iztun eta iztunez. Hizkuntza eta hiztunez ere hitzein nahiko genuke, eta harreraren garrantziaz, bai, besteak beste. Hortaz, nire hitzartzeak 3 atal izango ditu, alde batetik pixka testu ingurua, bai, nola eta nondik amesten den proiektu hau, bigarren atalari jarri diot izenburua lokatzetan narrasean, hau da, partekatuko dizkizuegu, gure esperientzia honetan, 3 urte hauetan, izan ditugun korapilloak, galderak, kezkak, pixkat biluztearik eta bat izango da. Eta 3. jarri diot etengabeko mugimenduan, bai? Barru eta kanpo mugimenduan, proiektu honetan. Hortaz, testu inguratzeko, uste dugu testu inguruaren baldintzak eta aukerak garrantzitsua dela izendatzea, hau da, sortze prozesu bat guztiz baldintzatzen duelako, ez? Edozein politika publiko, proiektu, garatzeko orduan, ze testu inguruko baldintzak zeintzuk diren, proiektu hori ezaugarrituko dutelako. Orduan, esan nahiko genituzke, 2 kontu, ez? Alde batetik, 2016an ekin zitzaion Hernanin emakumeen etxe bat eraikitzeko prozesuari, eta 2021an inauguratu genituen Kulturarteko Plaza Feministaren ateak. Bai, hau da, izenak berak ere ja ez, eta proiektuak sortze prozesutik garapen bat izan zuen. Eta hor badaude 2 elementu azpimarratzekoak, ulertzeko behar bada trantsizio edo garapen hori, alde batetik dela Hernanin 21 urte baino gehiago dituela bai berdintasun kontseiluak, bai berdintasun sailak, bai berdintasun teknikariak, bai hau da, hasieratik berdintasun politika sortzeko, garatzeko orduan berdintasun kontseiluak autoridade politiko bat izan duela, bai, eta 2012an jada nolabait
plaza feminista bat zegoen, hau da, espazio fisiko bat biltzeko, autoantolakuntza bultzatzeko bat zeudela, hortaz bagento zen nolabait saretze eta espazio propio bat izatetik, bai, eta bigarren elementua bada Amer Sosarrazakeria elkarteak 20 urte bete dituela, 20 urteko jardun politikoa duela herrian. Bai, horren ondorioz, sortze prozesutik, bertako kide askok parte hartu zutela. Bai, orduan, bueno, hau esan da, urrengo titularra edo bada askotariko amets eta desioak versus desadostasunetatik akordioak sortzea. Ez? Hau da, bai sortze prozesuan hori izan da oinarri eta gaur egun proiektu honen garapenean ere hori da giltzarri. Bai, orduan pixkat jarri nahi dizuet bideo txiki bat ikusteko sortze prozesuko ariketa bat, ikusteko ze espazio eta hitz egiten ari garen eta ze gorputzez. Ai, txoin, liatu naiz. Bueno, bideo hau pixkat jarri nahi izan dut, behar bada batzuk ezautzen duzue proiektua, pixkat visualizatzeko, sortze prozesuan, zekidek edo parte hartu zuten. Eta, aipatutako desadostasunetatik akordioak eraikitzeko, nolabait borondate hori edo ezinbestekoa izan da, eta azkenen prozesu hau amestu, pentsatu zutenen nahiak eta irudikapenak ezberdinak ziren, eta adibide bat jarriko dizuet. Bai, adibidez hemen gaudenok nola eraikiko genuke emakumetzako edo espazio bat segurua dena, bai? Guretzako ze elementu beharko lituzke. Eta badao, nolabait gure prozesuari dagokionez, eraikinaren diseinuan, adibidez, gatazka iturri izan zen espazio bat, eta hori izan zen plazako toki bat dela sukaldea. Bai? Zer da sukaldea hemen gauden ontzat? Ze emozio pizten zaizkigu, ze sentipen sukaldean gaudenean, zerekin lotzen dugu, ze emozioekin, ze iradokitzen digu, bai? Eta hemen, jatorri askotariko eta pobretudako hegoaldeko emakume askorentzat, ia gehienentzat, horrelako espazio baten erdiguneak
izan behar zuen sukaldea. Bai? Egoteko, biltzeko, sukaldatzeko nolabait espazio seguroa. Eta aldiz, mendebaldeko emakume feministontzat nolabait sukaldea izan da erreproduzio soziala, nolabait indartzeko emakumen kaiola izan den espazio fisikoa. Bai? Orduan, sukaldea jarri, ez jarri, non jarri, nola jarri, nola erabili, zertarako, bai? Adibidez, izan zen, eta adibide honekin ekarri nahi nuen nola aniztasuna gatazka den. Bai? Eta joan etorri horietan, gauden pertsonok, anitza gara askotarikoak, baina horrek ekartzen du ezinbestean borondate hori edukitzea, bai bertan gauden kide ezberdinon aldetik, Horregatik desadostasunetatik akordia sortzea kontinuum bat da proiektu honetan eta beste proiektu askotan ere bai, Eta mugimendu feministan ere, adibidez hori bai izan da garrantzitsua. Eta zertan datza kulturarteko plaza feministak, Zer da? Gaur egun bazoazte Hernanira, 20.000 biztaleko herri bada, ezakitenentzat, Donostiatik 10 minututa dago barru alderantz. Eta bada plaza bat alde batetik topatzeko, bai nolabait kulturarteko tasuna, feminismoa eta internazionalismoa sustatzeko espazio bada, eta arrazakeriaren aurka lantzeko edo ambizio horrekin sortua. Emakumen zein LGBT pertsonen alduntzea du helburu eta baita ere kultura askotariko pertsonen topagunea da. Hau da, esaten nahiga askotariko gorputz, lurralde eta hizkuntzak bat egiten duten espazio fisiko bakar bat dela, naiz eta gela ezberdinak dituen. Bai, eta batzuk joan litezke Amerso Sarrazakeriako langilengena, hemen Fati dugu, zu ere, eta bertan akonpainamendu soziokomunitario eske, edo euskera gaztelania edo arabiar eskoletara, edo etorri daitezke beste batzuk, adibidez, atzerritartasun legearen inguruko formazio saioetara, adibidez. Beste batzuk aldiz, emakumentzako jabekuntza eskoletako ikastaro batea. Edo eta aholkularitza juridikora, edo sexuen aholkularitzara, edo kordiko bilera batea. Bai, esan nahi dut. Askotariko beharrak asetzen dien espazio badela, eta horrek ezinbestean eskatzen digu gure begirada ikuspegi intersekzional batetik lantzea, eta hori paperak dene usten du, baina gero praktikan, gero bigarren atalean partekatuko dizkizuet, ze kezka, ze galdera ditugun, askotan erantzunik ez dugu, baina galderak identifikatzen asmatzeko saiakera bat bai. Eta finean, uste dugu gero eta jendarte konplexuagoetan bizi garela, eta bertara datorren herritarrak planteatzen diren egoera asko konplexuak dira. Ordu nolabait da saiakera bat egoera konplexu batzuei irten bide konplexu bat emateko sarean edo alik eta elkarlanean, eta gure helburua bada azkenean baliabideak, bai materialak, zein teorikoak eskaintzea nolabait txiriko ordatutako zapalkuntza horien gure gorputzetan eragiten dituzten osatze prozesuak edo askatze prozesuak sustatzeko. Eta bigarren atalara pasako nahi segidan, eta hemen pixka lokatzetan narrasean jarri diote izenburu, eta azkenean hemen saiatuko naizena da planteatzen gai ezberdinak, kezka ezberdinak, 9 puntukako ariketa baten, igual gutxixo izango die, denboran arabera, baina alde batetik bai ikusten duguna da, nolabait intersekzionalitatea, ikuspegi hau, esku hartze sozialerako tresna hau, begirada hau
hitzetatik harago gorpuzteko, esperimentatzeko bide bat dela. Nik esango nuke nolabait dela guretzat hortzimuga inspiratzaile bat, tresna bat. Eta hor, lehen esan bezala, askotan bide hori, teoriatik praktikarako bide hori bada pixka konplexua, eta galderak igual badakizki, baina igual erantzunak ez. Eta horregatik jarri diot izenburuan ere esperimentu bat dela. Sortzen ari garen prozesu bat, proiektu bat delako. Eta bueno, segidan pixka ze ikaspen, ze praktika, ze galdera, eta ze prozesu, ditugun partekatuko ditut. Eta, bueno, alde batetik hasieran esan bezala, da espazio bat, herritar askorentzako dela babesleku eta bozgorailu. Eta oso herritar ezberdinentzako. Hortaz esaten nahiga, nolabait behar desberdinak asetzen dituen espazio horretan, esaten nahiga desberdinkeria sozial eta ekonomiko nabariak daudela erabiltzaileen artean. Eta askotan oik identifikatzea eta izendatzea ariketa konplexua da. Adibidez, ostegun baten da dela gaur, ostegun atxalde baten, egon litezke munduko emakumeen literaturako ikastaroan 20 bat emakume, hilabetean irakurri duten liburua komentatzen, aldi berean egon daitezke Amerso Sarrazakeriako bulegoa mugikorrak argatzen eta espazio bero baten eta goxo baten bila kale egoeran dauden hainbat gazte, aldi berean euskara ikasteko klaseetan pare bat kide, hau da, batzuk oinarrizko beharrak ez dituzte asebeteta, hau da, eunen ez ditu 3 otordu itzen, adibidez, migratuak die, razializatuak die, pobretuak eta jazarriak, beste batzuk aldiz feministak die, irakurtzeko denbo hartzen duenak, etxe bat due, hipoteka bat, nagusiki, furgoneta edo kotxe bat, Eta aldi beren plaza hori da hoientzat denentzat bozgorailu eta babesleku, Hortaz, hori lehen elementu bezala, bigarren elementu bat, da espazio bat, alde batetik, internazionalismoa eta dekolonitatea ardaz dituen proposamenak ezagutarazteko, baita ere nolabait horrek eskatzen du privilegio zuriaz galdegin da biluztuz jazteko ere, eta hortarako sentsibilizazio proiektu ezberdinak garatzen die, lankidetzatik, nolabait migrazio saietik, eta horrek denak nolabait mugiarazten gaitu bertan gauden kide hori ere hau da, badakigu Europan itxasoak hilerri bilakatzen ari direla, baina zuk pertsonei gurutzatzen balin badituzu egunean, eta aurpegia izena, badakigu Mustafa dela, Ali dela, Amina dela, horrek nolabait udalangile gisa, hitz egitzetez, udalangile gisa pertsona bezala, ere nolabait zer hausnartu eta zer egin da zer esigitu ere jartzen digu, nolabait oso presente esango nuke. Eta bide horretatik edo, eta hemen agur, txao, harrera, hitz egiten ari garen honetan, uste dut, bide seguruak, pertsonen joan etorri askeak, edo eta harrera egi bihurtuko duten politika publikoak behar ditugula, eta horiek sustatze bidean, aipatu nahiko nuke Hernaniko udaletik, etorri berrientzako harrera bulego bat jarri zela iaz martxan, diot praktika hon bezala, ze instituzio erakunde publikoetatik, praktika on batzuk ere badaude, saiakera bat ere badao, naiz eta erakundeek ere askotan, ez dituzten, igual dituzten baliabide guztiak optimizatzen, pertsonen bizitzen alde, baina badaude praktika honak, eta uste dut tokiko politiketatik gauza asko ere egin daitezkeela. Eta
bueno, hori alde batetik, eta beste alde batetik, baita ere, ardatz honetan, lehen aipatu do, sentsibilizaziorako proiektu ezberdinak garatzen ditugula, eta horietako bat adibidez da Ariak zinemaldia, Erresistentzia historien zinemaldi bat, orain dela 3 urte jarri zena martxan, eta nolabait hitz egiten digute askotariko herrialdetan dauden zapalkuntza egoerez, baina horien aurrean dauden erresistentzia eta borrokez, eta hortarako aurtengo laburpen bideotxe bat azaroan egiten da, jarriko dizuet, pixkoat bisual ikusteko, eta deskantzatu ingo. Hoi izan da, aurtengo laburpen bideoa, eta egia esan, plaza hontan, ia jende gehien biltzen duen, ez? Momentu berean, diot ekimenetako bat da, bada plaza herritarrei irekitzeko, ez? Modu bat, eta bertan urte osoan zehar lantzen ditugun edukiak eta partekatzeko beste modu bat. Eta, jarraitzeko 9 puntu ez ditut ingo, igual luzetxo geldituko da, baina, 3. segitukot. Eta 3. da, gizonak ere badirela kulturarteko plaza feministako erabiltzaileak. Bai? Espazioan erabilera egiten dute, gehien bat, gero Amerso Sarrazakeriako kiden gena datoz, hizkuntza klasetara edo akonpainamendu soziokomunitario gena, hau da, joan etorriak nabarmen gutxiagoak dira, baino ardura eta kezka sortzen digun gai bat da, hau, bai, hau da, emakumentzako eta gorputzez normatiboentzako espazio seguru izatea da lehentasunezkoa, bai? Orduan bertan topatu daitezken gizonekin denak eroso daude, seguru sentitzen algara, dira, nola zainduko dugu hau, bai? Hau bada, guretzat, etengabe, ateratzen den beste kezketako bat, gaietako bat. Joan etorri horietan, eta lehen esan dutez,
agur, txao, adios, bizlama, salam alikum, bai, baina hiztun eta hizkuntzez hitzei nahiko nuke segidan. Hau da, nik deitu diot Iruki gatazkatsua, Marina Sagastizabalen liburun izenburua hartuta. Hau da, hizkuntza hautuak, euskararen sustapena eta hizkuntza aniztasuna. Bai? Hau da, hiztunen artean euskara eta euskal kultura ezagutaraztea, sustatzea ditugu helburu eta gure ardura da. Bai? Baina gure lehen hitza euskeraz da, bigarrena ere, baina, bueno, badaude elementu batzuk partekatu nahiko nituzkenak Iruki gatazkatsu honi lotuta. Alde batetik, bueno, esan dut ez, euskera izan dela nagusiki erabili den iazko datuak dira, baina, bueno, erabiltzen den hizkuntza jendarte harreman horretan, joan etorri horietan, bigarren hizkuntza gaztelania da, gero arabiarra, eta ondoren datoz frantsesa eta ingelesa eta beste hizkuntza batzuk. Eta baino esan nahiko nuke bisitarien 4% euskalduntzen ari dira, ez? Eta gehienak emakumeak direla, adibidez, euskara eskoletara datozenak. Eta horri lotuta, bai azpimarratu nahiko nuke, espazio hau, urte mordo bat goaz, bai euskara saietatik, euskalgintzatik, elkarlanean, ez, bai migrazio teknikariak euskara saietik eta, gai hau jorratzen, baina, espazio honetan, bai eta azkenengo urteetan lan berezi bat egiten ari da, bai Amerso Sarrazakeria, kulturartekotasun saia eta euskera saietik pixka bat euskera sustatzeko, gerturatzeko eta irakasteko, ez? Nolabait bolondres sare baten bitartez, hau da, euskalduntzeko ohiko bideak, ez? Hor daude, baina ikusten da ere, ohiko bide edo leku hoietara behar bada iristen ez direnak edo hoiez gain komunitateak ere, ez? Eta euskaldun gisa ere badugula zer eskaini eta zer egin, ez? Gerturatze horretan, eta hortaz bolondres sare bat dagoela, bai goizetan da bai arratsaldetan euskera klaseak, eskolak ematen. Eta hirugarren elementu bat, aipatu nahiko nukeena da, herritar migratu eta arrazializatu batzuentzat, euskeratik gertuen duen espazioa kulturarteko plaza feminista dela. Eta bertan gauden kideak garela. Bai, hau da, adibide bat jarriko dizuet. Aurreko ikasturtean, adibidez, Nita Katxalin dela nere beste lankidea, astero hitz egiten genuen emakume batekin WhatsAppezo telefonoz, euskeraz pixkoa praktikatzeko, ez zuelako konfiantzazko pertsonak gu ginelako, ez? Edo, nolabait espazio batera iritsi, eta nik uste dut euskerara gerturatze horretan, badaudela bi elementu edo beste edozein hizkuntza berri batera, dela nolabait herritar horrekiko zuk, eta diot udal ekipamendu baten gehiago, erakunde batetik gehiago, ze askotan gaude burokrazietan, eta, badela pazientzia eta patxadaz jasotzea pertsona hori, ez? Eta nahi balin badugu, ez, euskeraz elkarrizketa bat egitea, patxada hori hartzea, datorren pertsona jaso, eta adibidez, emakumentzako jabetze eskolako ikastara goazen euskeraz alegintzea. Eta adibidez, jatorri zangolarra den gure emakume eta kide batekin, goazen ariketa hau egitea. Jarri eta euskeraz hasi eta euskeraz bukatzea ikastaroko izen ematea adibidez. Ez die, praktikak eskatzen duena nolabait, bi baldintza horiek hizkuntza berri batera gerturatzeko, ez? Eta uste dut, aukera horiek sortu behar ditugula, harreman horietan.
Eta azken elementua gai honetan, uste dut dela euskaradunok ere, zenbat hizkuntza ezagutzen ditugu, ez? Gure artean bizi dien herrikideena, ez? Ez dakit, nousa agurtzen esan dezaket agur, baina esan dezaket, kuku txikiak egiten ditugu, ez? Alegin bat egiten dugu euskaradunok ere gure herrian bizi diren beste herrikide, beste gorputz, beste lurralde, beste hizkuntza batzuekiko interesa, begirunea, topaguneak sortzeko, ez? Hori nik uste dut, galdera bezala, ez? Formulatu nahiko nuke. Eta, hizkuntzatik salto egingo dut pixkat 5. ardatz honetan ekintza komunitariora. Bai, lehen aipatu da zerbait, ez? Jarraian goazen 3 proiektu hauek badutela igual antzekotasunen bat nolabait instituzioa eta autoantolakuntza, ez? Edo, hortze zubi daude eta bide hortan uste dugu edo gure helburua bada ekintza komunitarioa indartzeko leku izatea, ez? Eta hortarako nolabait mugimendu sozialen, politikoen autoantolakuntza bultzatzea. Eta hortarako lehenengo elementuetako bat uste dugu dela eta balioan jarri behar dugula da espazio propio bat albidetzea. Espazio propio bat albidetzea autogestionatu alizateko, etorri eta joateko, biltzeko, eoteko, ez duena inongo prozedimendurik eskatuko de master bat inbeazola eskatzeko gela bat, adibidez. Bai, uste dut olako gauze txikik balioan jarri behar ditugula, eta denok gaudela pixka bat ere berrasmatzen, ez bakarrik horrelako udal ekipamendu batek nola indartu dezaken ekintza komunitarioa, baizik eta herri mugimendu feministan, ez, gaude ere nola berrasmatuko ditugun komunitatea ehuntzeko, komunitatea egiteko, komunitatea eraikitzeko moduak. Ze gaur egun, gure jendartean badia 2 elementu oso nagusi, individualizazioa, bakartzea, pandemiaren ondoren adibidez, ez, estruktura asko, eta berrasmatze hortan gaude, eta uste dugu olako plaza batek bide eman dezakela ere horrelako prozesuak indartzea. Eta ekintza komunitarioa indartzea ere baita ere badao nolabait lotuta horrelako proiektu baten garapenean, ze ni entzuten zaion, nork parte hartzen duen, eta batez ere nork ez duen parte hartzen. Hau da, egiten balin bada gazte diagnostiko bat, adibidez, bai? Ze gaztek parte hartzen dute? Baina batez ere galdetzen diguna gure buruei ez, zeinek ez du parte hartu? Nora begiratuko dugu, ez? Pixka bate uste dugu nolabait gure proiektuari dagokionez badela 3 urte hauetan eta lehenagotik ere nolabait mugimendu feminista zein bertako kide feminista eta antirrazistak die gure bide horriko jarraitzeko sujetua, ez? Hau da, mugimendu feministari zor diogu gure existentzia, bale? Hoi argi dago, baina hitz egiten nahi baga espazio intersekzional bat dela, hor beste ahots, beste bizi esperientzia badaude nolabait askotariko ahotsei ze bide ematen zaio eta ze plaza ditugu horretarako, ez? Eta hortat gure saiakera da topaguneak sortzea. Topaguneak sortzea behar bada proiektu honen garapenak ere arreta eskatzen duelako. Ze egunerokoan gauza asko gertatzen die, zalantzak daude, eta horri lotuta jarriko dut azken bideo bat, dela urriak 11an egin genuen nolabait proiektu honen garapenari lotutako alde batetik zer da, emoziotegi bat sortu genuen zer da guretzat kulturarteko plaza feminista, zer sortzen digu, eta beste alde batetik ze erronka identifikatzen ditugu. Eta nik gaur hemen planteatzen nahi nahi zen kezka, erronka, ideia hauek ia denak atea zien, oain erakutsiko dizueten bideo honetan, esklusiboan da bideoa, egia da ez dugula zabaldu haindik, erakutsiko dizuet bideoa, ikusteko gaur egun nortzuk gabiltzan.
orain dela 3 urte irikitzen udal ekipamendua da, eta bai da espazio berri bat, plaza berri bat, herritarra jasotzeko, eta baita herria egin eta eraldatzeko ere. Vale, bueno, beste bi ideia aipatuko dizkizuet eta ja bukatuko dut, vale? Bueno, pixkat zuek visualizatu dezazuen gaur egun pixkat ze nortzuk, ze gorputzek osatzen proiektu hau, beste gehiago ere badie, baina bueno. Vale, beste elementu bat ekarri nahiko nuke eta da kulturarteko plaza feminista badela ere indarkeria matxistari aurre egiten dioten emakumentzako espazio goxo eta babesleku bat. Bai, koordinatzaileek egiten dugu harrera, sartzen den edozein herritarrei, goizeko ez dut esan, baina goizeko 9:00 gaueko 9:00 gaude hor, eta larun batetan ere lana egiten dugu. Honekin esan nahi dut, ateak zabalik daude iristen den edozein jasotzeko, ez da hitzordurik behar, eta bai. Eta bueno, gai hau aipatu nahiko nuke ze askori akonpainamendua egiten diegu, harreran gaude, eta krisialdietan entzuteko, bi belarri, jasotzeko bi beso, ukitzen ditugu, gutzat hau lehentasun bada, bai, hortaz berdinduze egiten ari garen, pertsona hori entzutea goazela, eta ekipoan beste norbait arduratzen da, gu arduratzen gauzoiek egiteaz. Eta uste dugu hartatzetik hasten dela indarkeria matxistari aurre egiten dioten emakumeen erreparazioa. Eta hau oso garrantzitsua dela. Hau da, lehen jasoketa hori, lehen entzute hori, hau da, harrera dela klabea, ez? Eta erreparazio prozesu baten abiapuntua. Eta bueno, azken elementu bat aipatuko nukeena da, kulturarteko plaza feministako erabiltzaileak helduok izatez gain haurretan erabeak ere badirela. Bai, haurretan erabeak badirela, arratsaldero dozenaka haur, bai, nerabe baino gehiago haur, bertan etortzen dira hezkuntza batez ere hizkuntza errefortzuak jasotzera, jatorri askotariko gurasoen seme-alabak dira, ia gehienak, eta bertan elkarte batek eskaintzen die hizkuntza errefortzuak, etxeko lanak egiteko, eta bai, eta ohartu gara 3 urte hauetan, ez, horrelako gune batek aurretan erabeengan ere begirada jarri egin behar duela. Hau hasieran gure proiektuan hasi ginenan ez ginen hain kostiente, honetaz, gero emakume asko datoz ere bere seme-alabekin, jabetze eskolako ikastaroetara, eta bertako haurtzaintzan hezitzaileekin egoten dira, erreferentziazko gune bat da haur eta nerabe horientzat, kulturarteko plaza feminista. Bai, ordun alde batetik uste dugu begirada jarri behar dugula hor,
aurren aurkako indarkeria ororen detekziorako gune bat ere izan behar dugulako, batetik. Baina beste alde batetik ere, nolabait sustatu nahi ditugun balio horiek ere, aurretan erabekin nola sustatu nahi ditugun pentsatu behar dugulako. Eta adibidez, dokumentazio gune badugu, eta ari gara pixkanaka, apalategi bat sortu dugu, aurrentzako ipuinekin, beraiek ere, eta nerabentzako, nolabait literaturaz gozatu dezaten, eta beraiek sujetu izango dien munduak irudikatu ditzaten, ipuinetan, literaturaren bitartez adibidez. Hau da, hau bada elementu bat, hasieran igual ez ginena jabetzen, baina oain, baintzate hartu nahi izan duguna, ez? Eta bukatzeko etengabeko mugimenduan gaudela diot, eta hor aipatuko nuke 5 hitz esango ditut, eta bukatzen dut, alde batetik harreraren garrantzia, eta baita ere nolabait herritarrekiko gertutasuna. Hau da, binkuloak eta afektibitateak sortzea. Ze askotan erakunden burokraziatik harago jo behar dugula, eta uste dut horrelako espazioetan, bai emakumeen etxeetan, edo eta gure kasuan kulturarteko plaza feministan gainditzen dugula burokraziatik harago, arreta jartzea harrera horretan, ez? Eta gauza txikik uste dut, asko iten dutela begiradak, izenak ikastea, egunerokoan elkarren berri izatea, sistematizazioa, koordinatzaileak zubigilek izatea, pertsona eta komunidadez berdinen artean, hor badaudela elementu gakoak. Bigarrena, esango nuke dela konplexutasuna. Hau da, ohartzea, kulturartekotasuna edo arrazakeriaren aurkako borroka edo feminismoaren aldeko borroka sustatzea duen espazio bat konplexua dela. Eta orduan ez dago bihatzea aurreneko egunen ja, ez? Osea, esan nahi dut, konplexua da, bideak daude, paperak dena eusten du, paperen idatzi dezakeu, sareak ehuntzea, ikuspegi intersekzionala izatea, baina gero egunerokotasunen, gauzek daude, ez? Eta askotan gurutzatu gaitezke, baino ez topatu. Ez, orduan, hori, hirugarren elementua agurra, eta nola agurtatxao den esan dut, agurra, eta agurra lotu dut nolabait desikasteari. Agurra gure praktika nolabait egiteko moduei agurra. Bai erakundeetan ditugun hori, baina baita ere gure bizitzetan. Bai, eta uste dut horrek jarduteko ereduak, iruditegiak, agurtu behar ditugula berri batzuez jazteko. Edo, behintzat ikusteko. Laugarrena gerrilla, jarri diot, iazko feministaldiako hitz lema asko gustatzen zaigu, eta gerrilla izatea bada, hitz honek gauza asko esan nahi ditu, bai? Baina esan nahi du nik behintzat asko lotzet gerria izatea malgutasunarekin, bai? Eta uste dut besteak beste erakunde publiko politikook intersekzionalitatea zari balin bagara, nahi eta nahi ez malgutu behar ditugula gure egiteko erak, inertziak, gure moralean, gure prozedimenduetan, eta uste dut askotan igual zurruntasun horretan ez gerrilla izatea, eta azkenekoa mugak jarri diotez, hau da, mugak jartzen jakitea. Uste dut udal ekipamendu batek dituen muga errealetaz jabetzea garrantzitsua dela, askotan soluzioa egoera konplexuei irtenbide konplexu bat eman nahi diegu hemen eta orain, eta guk ere mugak ditugu, diot gure esku hartze sozialak, mugak ditu, eta hortaz ohartzea ere pertsonon osatze prozesuetan dauden mugak, eta erresistentziak ere ditugunak pertsonok, eta nahiz eta zure ondokoak nahi duen zu osatzea,
zuk ez baduzu nahi, ez zara osatuko, ez? Hau da, guri badagokigu baliabideak eskura jartzea, baino hartzea ere, muga horietaz. Eta, finan uste dut denok mugiarazten gaituen proiektu bat dela, esperimentu bat dela. Joan eta etorri egiten gara, sartutatea, topatu eta gurutzatu, baina, azkenean horlako proiektu baten parte izateak, etengabeko mugimenduan jartzen gaitu, ez bakarrik bertan gauden langileok, uste dut bertara datozenak ere, ze askotan ez da leku bat, bertara datorren herritar oro ez da feminista eta antirrazista, adibidez. Horregatik esatet askotariko beharrak asetzea datozela herritarrak. Orduan, askotan leku inkomodo bat ere bada, batzuentzat, beste batzuentzat ez. Hau da, baino denoi eragiten digu azkura, ez? Eta hoixe, hau da pixka bat zuekin konpartitzeko genuena, duguna, nuena, eta hoixe, eskerrik asko, kriston txapa sartu izuet. Baina...